Datu berezi batzuk aurkeztu behar dizuet, aski ezagunak izango dira zuentzako, baina gaur ere gau berezi hontan hemen egon behar ziren zuekin, txalapartarekin, Oreka TX! Arkaitz Martínez eta Mikel Ugarte dira. Bueno, betidanik oso erakargarria egin zait dantzaren erritmoa. Beti dantza taldetan ikusi izan dudanean eta jotzeko aukera izan dudanean beti oso gustokoa izan dut, eta nire lehenengo diskoa, Bizkaiko Trikitiza izeneko diskoan, ritmo guzti horiek uztartzea erabaki nuen, bai nahastu nituen, bai banangoa, bai binangoa eta bai launangoa, eta guzti honen emaitza dantzarinaingo deitzen da.
Gogoz eta Nagore de las Cuevas. Oreka tekiz.